Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito honen funtzioa ateratzea edota egia taula ateratzea. Galdera tipikoago bat izango zen, funtzio bat emanda simplifikatzea eskatzea. Saetu zirkuito hau simplifikatzen. Saetu erabiltzen ate logiko kopuru bajuago bat funtzio berdina egiteko. Lau sarrera ditugu, A, B, C, D eta irteera bakarra. Ikusi ezagun ariketa tipiko hau nola egin dezakegu. Ia, erditik entzun naiz. Ia, zirkuito bat, lau sarrera eta irteera bakarra. Honek egiten duena ikusteko modu bat izan daiteke, kombinazio guzti hauentzat ikustea efen daukaguna. Edota eleganteagoa izan behar da, zirkuito guzti honen funtzio logikoa ateratzea. Eta hortarako, pausoz joan beharko gea, funtzio guztiak ateratzen. Adibidez, ate logiko honek egiten duena da, A, han B. Ez da, ikusten duzen bezala, eta hola joango gea, pausoz onutza ailegatzen. Ia, hemen izan behar dugu notate bat, beraz, hemen izango dugu C marra. Ja, hobeto ja egiten dudan, C hori, C marra. Hemen adibidez, daukagu A marra alderaztuta. Hemen nandate bat, eta honek egiten du nandera egiketa, honi eta C. Beraz, hemen izan behar dugu. Termino bat, hemen sartzen dena, A bider B, gero, han C eta dena nand izango zen, nand izango zen honekin. Ja, txukunago jartzen dudan, holaxe izango genuke. Bale, honek, hau da, norrera egita bat. Eta honek egiten du nor hemen daukagunari, A marra, eta egiten dio honi, termino hori. A, B, C, marra. Nand izango zen. Eta guzti honi, nor batenez, marra bat izan behar dugu. Hori izango genuke puntu honetan. Ia, hemen daukagu berriz nand eragiketa bat, eta honek egiten dio nand honi eta handeri. Beraz, izan behar dugu termino hau, bestea eta nand eragiketa. Eta bi hauek ailegatzen dira onutza. Beraz, honek egiten duena da, hor eragiketa bien batura, bat izango zan hau, C marra D, gehi guzti hau, A marra, gehi, A, B, C marra, eta marra. Hau izango zen, zirkuito honek egiten duen funtzioa. Bai da, ez da batatzen zene, bai, hori izango zen. Hoxe da daukaguna. Eta noan izan egin dezakegu, hau simplifikatzeko. Ba, erabili dezakegu bulen arauak simplifikatzeko, eta ikusi hau simplifikatu dezakegun edo ez, edo beste modu bat izan daiteke egia taula ateratzea, funtzio honen, zirkuito honen egia taula ateratzea, eta gero honi Karnoff egitea, gehi Karnoff. Karnoff, ez da? Bale, guk bulekin eta egia taula biak egingo dugu, txikate ikusteko biak ondo dauden edo ez. Orduen, bul bezala, ia, ikusi ezagun zer dezakegun funtzio honi. Barkatu, hemen falta zait hau. Gogoratzazue, aurra dela. Orduen, marra, horlaxeko marra hundiak baldin baditugu, zirkuitotan hemen txeditugun noteraik eta hauek, puntutxo hauek, horiek eragiten dute marra hundi bat jartzea, orduen hemen morgan erabili beharko dugu. Ia, honi morgan egiten badiogu, hau, zatitzeko, hau bihurtzen dugu hor eraiketan, hau zatitzen da, berezian behar dugu. Termino hau zatitzen badugu erdia hor geratu behar zaigu, hande eraiketa hori hor geratu behar zaigu, beste terminoa da D, eta marraren beste erdia hor laxe. Morgan jarrita hause. Hemen berdina, marra hundi badaukagu, beraz morgan egin behar diogu. Orduan, hor eraiketa hori hand bihurtu behar dugu, ezkerreko terminoa da hau, marra zatitzen badugu hor laxe geratu behar da, hor eraiketa hori hand bezala, beste terminoa hau, potolo hau daukagu, eta marra honen erdia berez hor laxe geratu behar dugu. Eta ikusi ezagun hemen zer simplifikatu ezakegu, ni hau honekin joan behar da, beraz hori hor laxe geratu behar da, D marra dagoen bezala geratu behar da, eta hemen zer daukagu, ia, hau honekin joan behar da, hau honekin joan behar da, eta hau geratu behar zaigu, termino hau, eta A, B, C. Eta hemen berriz beratzazu zer daukagu, A bidera, edo A handa, hau A daukagu, beraz, hau geratu behar zaigu, C, D marra, gehi, A, B, C. Eta hemen simplifikatu dezakegu zerbait gehiago. Ia hemen C atera dezakegu faktor komun, edo eta ikusi dezakegu, eta hori xe garrantzitsua izan behar da. Edo eta hemen gogoratu dezakegu, arau hau, isekin jarri dut. Isa, gehi, isa, bider, hau izan behar da, isa. Eta hau ez daukazue buruzik esi berrik, Hemen faktore komun ateratzen baduzu adibidez C, hemen bakarra dagoela, horrela segetu ez daigu, ja. C ateratzen badut, izan behar dut. Hau bat, gehi AB, eta bestea, gehi D marra. Eta begiratzazue. Hemen bat gehi AB, hemen bat gehi edozen gauza, izan behar da, bat. Beraz, geratu behar zaigu, C bider bat, ja, C zuzenean jarriko dut, gehi D marra. Eta begiratzazue, F funtzio putulo hau, edo eta zirkuito putulo hau nola geratu zaigun.
Ja, simplifikatu dugu. Hau zirkuito bezala jarri dezakegu. Zuzenean, ja. Orduen, zirkuito osoa simplifikatuta horrela izango zen. A, B, C, D. A eta B ez dira erabiltzen. Nahiz eta hemen A eta B pila bat izan, ez daukate eraginik F funtzioan irteeran. Eta zirkuito osoa simplifikatu dezakegu. C, hemen D marra behar dugu, notate bat. Txukunago egingo dut. Eta bi hauek horrela iketa batekin, oien, ia, txukunago, hemen izango genuke F funtzioa, hau egiteko. Bi ate logikoekin, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi beharrean, simplifikatu dugu. Egin dezagun beste modura. Ia, suposatu dezagun ez dugula bul erabiltzea nahi, edo bul osoa erabiltzea, edo nahi dugula hau konfirmatzea ondo dagoela. Orduan, egin behar duguna da, zirkuito honen, funtzio honen, egia taulagin, eta gero Karnoff erabili simplifikatzeko, ja berdina geratzen zaigu. Bale, orduen, egia taula ateratzeko, egin beharko genituzke balio guztientzat, ia, atera behar dute, ja, hause, egia taularen aukera guztiak, hemen adibidez, lau aldagai ditugunez, pues lau zuta izan behar dugu. Ben, A, B, C eta D sarrerak. Eta egia taulara sartzeko eta hemen F izan behar dugu irteeran, pues, kombinazio guztientzat ikusi beharko nuke F zeren ematen duen. Orduan egin behar dudana da, erabili behar dut hemen bulen lehendabiziko urratsa hauek, simplifikatu dugula, morgan eginez, eta adibidez, demagun funtzio hau nahi dugula egia taulara sartzea. Ez dakik hau simplena den edo ez, ikusi dugun bulekin posible dela, baina suposatu dezagun, venga, bulekin ez garela fidatzen eta nahi dugula hau simplifikatzea. Orduan sartu behar dut egia taulara eta gero Karnoff egin behar dio. Ia, venga, nola sartu hau egia taulara. Venga, funtzio da bat, C denean bat. Edo D denean 0, marrakin dago delako. Edo eta A, B eta C, irurak bat direnean. Hor sartu ditzako, nia. A, B, C, irurak bat direnean, adibidez hemen, F izan behar da bat. Termino honek bat hori ematen du. Eta hemen ere bai, bat eta bat. Eta besterik ez dago. Bale, sartu dugu. Hora sartu dezagun C. C dagoela hemen, hau denean bat, F eta bat. Termino horrek, hau bat denean, bat gehi edo zen gauza da bat. Hemen ere bai da, C da bat, hemen ere, bat, eta bat hauek bada daude, beraz, terminau elixe. Eta ere bai, D denean 0, marra honek bihurtzen du batean, eta F izan behar da bat. Orduen D dagoela hemen, hau denean 0, F da bat. Hemen, eta hemen. Eta bestinekotan, ja, termino gehiago ez ditugunez, 0 izan behar da funtzio hau. Holaxen, eta holaxen. Eta hau sartu behar dugu orain, gure Karnoffera sartu behar. Egin behar du Karnoff honena, ja, hartzen badut hau. Nik marraztu gabe, egin dezagun Karnoff honi. Hemen sartzen baditugu A, B aldagaia goian, eta C eta D, zuek hau marrazterakoan, egin zaztu da masei laukitxo hauek, eta hemen jarri 0, 0, 0 bat, 0, Paus urrat bakoitzen bakarrik bit bat aldatu berko da. Horregatik dago bat hemen, eta hemen berdina. Eta nik egiten dudana da, pues, launaka hartu, launaka horrela hartu, eta sartu, ja, bat, 0, bat, sartzen dut horrela bat, bat, 0, bat. Gero, daukat, bat, 0, bat berriz. Bat, 0, bat horrela sartzen. Urrengoa, bat, 0, bat berriz, eta hemen sartu beharren hemen da. Bat, 0, bat. Eta azkena, bat, 0, bat. Bat, 0, bat. Eta honi Karnoff egin behar dio, ja. Hau biltzen baditu, 8 bat hau biltzen baldin baditu, hemen aldatzen ez den aldagai bakarra da C. Osake, multzo honen terminoa izango zen C. Eta gero hemen ditugu lau bat, baina arabili behar dugu movida ziklikoa, ezaugarri ziklikoa hartzeko multzo hau honekin. Eta hemen aldatzen ez den aldagai bakarra, C aldatzen da, 0 bat, bestineko hauek ere bai, eta D, dala 0 eta 0, hemen, beraz, D marra bezala izango genuke. Beraz, Karnoff erabilita, funtzio hau simplifikatu zaigu, C gehi D marra, bulekin egin dugun bezala. Beraz, bi kasuetan, emaitza berdina izango du, eta zirkuito osoa, hauxe izango zen, simplifikatuta. Ariketan eskatzen ziguten egiten duen funtzioa, hauxe izango dela, hauxe izango zen, egiten duen funtzioa hau da, simplifikatuta hau, egia taula hau, hemendik atera dugula, berdina izango zen hemendik ateratzea, eta simplifikatuta bi moduta. Beraz, aurrera.